gradua, eta mazkera. Eta hortaz aparte... Ega... Kontu korrontian 10 euro gehatzen zaizkit. Berriz gurasoi ez gau beraldi ediru. Gurasoen pagan kontura bizte gara naiz bizitza zuan. Laugarren perfila. Festa. Advanza. Kapa. Zertako denboa ikez. Bixo ez bakarrik ateatzitu. Gurasoan etxetik ezin atea. Malana akatela eta ezke jatzeko gania. Ta praktika ordu pila. Ja ez ez kurgulumionez ere dira sartzen. Buat, biharra gota bazute. Martxan tangura soan etxetik aldeetako hilakanaz beteko zait. Zalare, lanik ez. Sin mas, hau xe da da ona, ez teik ez do. Bueno, azte burutako nire kainetako aiatu zaiten bitartian. Hemen ez da, ozein. Igual aleman irakunezkeo... Au, gaizki, ba. Anik zarla guardeta. Nena ez da etorriko ino gizarratea? Zosu egin berdu? Jo, da no gaude hola! Ez gaba ez erren gabe gehauko! Bueno, zosu egin piangoa ba? Zer hostia, hau ez da nere kulpa! Hemen ez erren gabe gehauko!